eta ongi etorriak beste urte betez, hemen urtetako auzo honetara, eta berriro ere nola ez, hemen txaitugu argaztzaile mordo bat, izeta eskolako, mentzaroz eskolako argaztzaileak. Eta hemen txaurkeztuko ditu, lanean anitiko diren mutil hauek, mutil gazte hauek. Edadez, hasiko naiz. Odei, 78, izeta laborrena, hemen txautuzue. Bestalde, Mikel Lopetegi, urra, hau hemen bertakoa. Iraitz Arruti, Borrutxiki, hemen txautuzue hau ere. Eta Jakez, 78, izeta bosgarna. Melanean, hariko dena, jartzen da erakustelanetan saberrire hemen txautuzunez, hau ere, nola ez, txalo batez hartuko ditu. Gero izango dugu kombinada bat ere bai, bertako gazteen arte, eta nola ez, argaztzaileekin batera, lan ezberdinak ikusteko aukera. Lehen da bizi, lanean, Mikel eta Iraitz izango dira. Hortxe da. Prest, eta eman dio, hasiera. Hortxe da. Hortxe bigarren ere. Hortxe da. Lau. Bost. Hortxe da Iraitz. 6. Operatz. Oindeketa. 7. Mikel berriro. 15. 17. 19. Eta hortxe da, Iraitz Arruti lanean. 20. 10 kopanekin ari dira lanean. Oindeketa. 21. Hortxe da, Mikel. 27. 28. 29, eta Iraitzek, azken kasualdia, Iraitz! 30, hori deketa, hortxe duzue. Lan bikaina, Mikel eta Iraitzek, aizkeni diguna, 25 kiloko koparekin. Prest, eman diotezina, hortxe da. Ba. Bi. Gatezeneak ari dira honean. Hiru. Zazpi. Minutu bat. Zazpi kaso bina bat. Zortzi. Bederatzi. Segi lanean. Hamabi. Ondo ere, ondo ere. Hamairu. Goto, legez. Hamasei. Hamazazpi.
Hemezortzi. Hemeretzi. Venga, azkenekoa. Hogei. Eta hogei. Hori dira hori. Oso da. Biloko eta behatzi. Eta, momentu, zeneko biurtetako txakutu. Eta hotxela, odei nanean, hamar jaso hori. Txandale hori, bat. Bi. Hogei jaso hori, Hiru. Hama bingen. Lau. Behatzi. Hamar guguik hori, ari dira. Haika. Hamabi. Hemezortzi. Biharzenekoa Mikelek. Hemeretzi. Eta azkena Mikelena. Eta hotxela. Hogei garrera. 2 minutu eta 16 segundu. Bueno, a ver, va, sortzi jaso handi, zenbat denbora eta ematen dizkion, iretzen. Eta hotxe, ganean. Eman dio lehen duzikoa. Elegan dermen. Hotxe, bi. Oso. Hiru. Venga, hori dira. Hola, lau. Berre. Oso do, bost. Hori dira. Sei. Attorza, Hori aduzio maizio da. Sei nozio di azkeneko berrentzezia. Eta badoa. Nabi ukioko gudiko hori berrila, Amasi uterekin. Hori eta zazpi. Hori eta zortzi. Minutuan, hogeita hamabi segundutan, emizio zortzi jasoaldi. Bi jasoaldi. Prest jakez eta badoa. Aba jakez, Oso ondo. Golpe bat, eta elegante, hori deketa hori, bat. Hartu denbora, jakez. Hartu denbora. Eta ondo berriro. Apa, Oso ondo.
Oso ondo, bigarrenare bai. Beste bate bai? Bai, errez aireketa. Beste bat, txalo asko jozuelako. Hola. Txale gotez baue, gehatu. Hirugarren nahi? Venga. Hori degeta. Venga, jakez. Hamaika urteko mutila ganean. Hori degeta hori, elegante. Oso ondo. Bigan.